Hamabostean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Hamahirugarrena, himno anglikano bada. Oindala 100 urte baino pitien bat gehiago egindakoa. Aipatzen du izenburuan Israelgo eta Palestinako hiriburua. Eta Chariots of Fire pelikulan agertu zen, Vangelisek konposatutako soinu bandarekin batera. Nik bertan ezagutu nuen. Heriotzaren simbolo krudel, gordin eta bortitza da gaur egun Palestina. Aldi berean, bizitzari eusten diote modu miresgarri horretan. Eurei guztiei, hildakoei eta bizirik daudenei dedikatuta dago gaurkoa. Salam. Shalom.